Jakin bakigu garai latzetan bizi garela, jakin bakigu garai gogorrak ditugula aurrean, krisialdian murgilduta gaude, eta behaz nik uste dut balore gehiago daukala kasu honetan bidezko merkataritzaren alde egiten dugunok. Beti esan dut Getxo herri solidarioa dela, eta beti esan dut Getxo hori eta Getxoko auzokide eta eragile sozialei justizia sozialen eta elkartasunaren alde alegin bat eskatzen diogunean erantzun egokia ematen duela. Eta hauxe da horren adierazpen garbia. Eta alde horretatik Getxoko alkatean naizen heinean nire harrotasuna adierazi nahi dut. Eta eskertu, bai udalean lan egiten dutenei gai honetan, bai gobernuz kanpoko elkartei eta bai merkatariei aurrera pauso horregaitik, justizia sozialen aldeko konpromiso horregaitik. Gure konpromisoa honetan jarraitzea datza, eta benetan harro nago gure herritaz eta gure herrian honen alde egiten lan egiten dozuen guztiegaz.